Kaixo, ongi etorria, ekuazio linealen sistema hau ebazteko gai baldin bazera, pauso handi bat eman dezu. Ze hau baino zailagorik iaia ez dago. Orduan, ikusiko dugu ze arazoak egon diren, edo egoten diren, hau ebazteko orduan. Hasiko gara goiko ekuazioarekin. Ditugu, parentesiak eta izendatzaileak. Orduan, leheneko pauso bezala, kenduko ditugu parentesiak. Zeira, kentzen. Orduan, barruko ikurak aldatu baritugu. Geldituko zaigu horrela, 3 ken, isa, ke bi. Zati bi. Eta hemen ken, eta hemen banatzein barko dugu. Bi, i, eta gehi bi. Zati 3, berdin, eta hemen bi ken, bosti, zati lau. Lehenengo pauso izaten da parentesiak kentzea. Bigarrena, izendatzaileak kentzea, emekatekin. Horran, hemen, multiplo komun txikiena, 4, 3 eta 2 12 da. Parentesi bat dago, guk ikusten ez duguna, baina badakigu badagoela. Orduan, aholkatzea izut, ken baldin badago, eta hemen horrela, jartzea parentesi bat. Esan dugu, parentesiak kendu behar zirela, baina izendatzaileak kentzerakoan, hemen parentesi bat dagoela gogoratu behar dugu. Orduan, egiten dugu. Bi zerekin bidertu behar dugu, 6rekin. Orduan, goikoak ere, 6ekin egiten dugu. 18, 6 eta 12. Eta izendatzailea ez dugu jartzen, gogoratu. Orain, hauek zerekin bidertu behar ditugu, 4ekin. Orduan, goikoak ere, 4ekin. Eta jarriko dugu parentesia. Ez aztutzeko. 4ekin izango litzateke. 8i gehi 8. Eta hau zerekin bidertu behar dut? 3ekin. Orduan, zenbakitzaileak ere 3ekin. 6 eta 15. Hori egin ondoren, parentesi bat dudalako, parentesiak kendu beharko dut. Orduan izango da, 18, ken 6 isa, ken 12, kentzen delako, ikurrak aldatu behar ditut, aldatzen diot honi, jartzen diot ken, eta hurrengo pausoa izaten da, izkia dutenak ezkerretara, eta besteak eskubitara. Orduan, ezkerretara eramango dut, hau, ezkerretan daudela, eta hau. Jarriko dut hemen, lasaitasunez. Orduan, jarriko dut, -6i, ken 8, eta gau pasatzen da, batutzen, ken 8, gehi 15, gehi 7 orduan. Berdin, eta eskubian ditugu, 6, hemen zenbaki gehi ditugu, ken 18, gehi 12, eta gehi 8. Gogoratu zaitez, egitetekela lehenago kenduta batu pasaurretik, azkarreko egin gozen duke. Orduan, aurra gelditzen da, eskubiko atalean positiboak batuko ditugu, 12 gehi 8, 20, 26. Orduan, 26, ken 18, 8. Orduan, hau, hemen kopiatuko dut. Ezin dudalako gehiago laburtu. Orain, bigarren ekuazioarekin berdin egin behar dut. Simplifikatu behar dut, eta utzi behar dut horrela. Isa, i, eta gai askea. Parentesirik ez dago. Orduan, zuzenean, izendatzaileak kenduko ditut, multiplo komun txikiena erabiliz. Zein da 5, 2 eta 10, 10 ezta? Orduan, kendu horretik gogoratu, ken bat dago. Esan dugu, egokiago dela, parentesi bat jartzea, ez aztutzeko hemen ikurrak aldatu beharko ditugula. Orduan, 10 izateko, zerekin bidertu behar dut 5? 5 bider 2. Orduan, zenbakitzailekoak ere bider 2. Ken, erekitzen dut, zerekin bidertu behar dut 5ekin. Orduan, hauk ere 5ekin. 5 isa gehi 5. Zerekin bidertu behar dut 1ekin. Orduan goikoak ere bider 1 egin da, ez da aldatzen. Hurreko pausoak parentesiak kentzea. Orduan, ikurrak aldatuko ditut. Eta azkeneko pausoa izaten da, izkia dutenak ezkerretan eraman, eta gai askak eskubitara. Gogoratu, lehenengo isa jartzen dugu, egokiagoa da. Horra, lehenengo jarriko dut, -5.
isa, gero, laui, eta hau, kentzen pasatzen da. Horran ditut, iru i. Eta hemen ditut, minus bi, eta hemen gehi ken bi, eta kentzen dira batutzen, gehi bost. Zerbait gelditzen zaigu, hemen jarko dut. Minus bost isa, gehi irui, berdin, hau da, minus lau, gehi bost, bat. Lortu dut, sistema hau alde gehien simplifikatzea. Eta gainera, orden egokian jarri dut. Isa i gai askea, isa i gai askea. Horren, metodo bat erabiliko dut. Erabiltzen badugu ordezkatze edo berdintze, atako zezkigu zatikiak. Orduan, probatuko dugu ere laburtze metodoa. Laburtze metodoan isak berdindu nahi baitugu multiplo komun txikiena 30 da. Orduan, egin beharko dugu goiko ekuazioa bider bost eta bekoa bider sei. Baina oraindik errexagoa egiteko egokiagoa da bat izatea zeinu batekoa eta bestea aurkakoa. Horran, bitakon bat bihurtuko dugu plus. Adibidez, egin dezakeguna da, bekoa, hau, plus bihurtu. Orduan, plus bihurtzeko zer egin behar dugu bidar minus 6. Erantara, badugu plus eta bestea minus, batuketarekin joango zaigu isa. Bestela egin beharko nuke kenketa bat. Zeinu desberdina lortzea da helburua, Orduan, goiko denak egin ditugu bidar bost. Atazezen, minus 30 isa, 35 i, eta berrogei. Eta hemen, minus 6-rekin, horra atatzegu plus 30 isa, hau atatzegu minus 18, berdin, eta hemen atatzegu minus 6. Ikusten duzun bezala, bat bali bada minus eta beste da plus, batuketarekin joan egiten dira biak. Eta hori da guk behar genduena, joatea. Orduan, 35 gehi minus 18, atatzezegu 17 pi. Eta batuketa honetan, atatzen da 34. Orduan, 17 zatitzen pasatzen bada, 34 zati 17, lortu dugu iaren emaitza. I biga. Horrek joan behar dugu isaren bila. Metodoren arazoa da ez dagoela isa isolatuta, bestetan bai. Orduan, aukeratu bat dugu hau edo hau. Horra adibidez, aukeratu ezagugu hau, zenbakiak koefizientak txikiagoak direlako besterik ez, Horran, jarriko dugu, minus bost isa, gehi iru bider, bi, berdin bat. Orduan, minus bost isa, berdin, bat, eta hau da lako 6 ez da, buruz egin dut. Iru bider bi 6, kentzen pasatzen da, orduan nola gelditzen da, bat ken 6, minus bost, zati, eta hau, gogoratu zaitez, pasatzerakoan ikurra zeio aldatu behar. Zaldatzen dugu, bidertzen dagoena zatitzen. Ikur berdinarekin. Ez dugu aldatu behar zatitzen eta gaineak kentzen batutzen. Bakarrik, bere eragiketa hau eta bidertzen. Horran, bezaldera zatitzen. Horran, atatzen da, bat. Soluzioa jartzea fatezeo bakarrik, isa berdin bat, eta i berdin bi, edo, nahi bada, bat, bi, puntuan elkartzen direla, bi zuzenak. Eta ondo ataba zaizu, primeran zaude azterketak eta egiteko, beste bat arte eta animoak. Agur!